Batzuk nahi dutena soilik kontatzen dute. Zona zeron, zurea da hitza. Gaur, Hitzartu gizarte ekimena zertan datzan azalduko dizuegu. Datorren astean, Rodríguez Farre zintzilariari egindako elkarrizketa izango dugu. Uztailean berriz, erraustegiaren kontratuak ezkutatzen dituen sekretuak azaleraziko dizkizuegu. Gurasosek Gipuzkoako udal hondakinen kudeaketarako plan demokratikoa aurkeztu du. Agintariek Donostiako erraustegia egin edo ez eztabaidatzeko herritarron parte hartzea ekiditeko helburuz egin nahi izan ez duten plana. Plana aintzindaria izango da, integrala, errealista eta bideragarria, europearra, gardena eta demokratikoa benetan. Kontingentzia plan bat izango da, eraikitzen ari diren azpiegiturekin eta sinatutako kontratuekin zer egin erabakia ahalko dena, besteren artean. 35.000 euroko aurrekontua izango du planak eta alemaniar ingeniaritza batek homologatuko du. Europako araudia eta metodologia jarraituz egingo da, step by step metodoaz, pausoz pauso. Lehenengo fasea beraz, gaia eta metodologia zehaztea izango dira. Bigarren fasea, hondakinen eta fluxuen datu errealak biltzea izango da, kudeaketa eredua finkatuko da. Laugarren fasean, laugarren pausoan berriz, azpiegiturak revisatu, berrikusiko ditugu. Bosgarrenean berriz, azpiegiturak beharrezkoak eta egokienak zein diran, beharrezkoenak eta egokienak zein diran finkatuko dira. Eta bukatzeko, gure lurraldean hartu behar diren neurriak antolatu eta inguruko lurraldeekin koordinatzea. Agerraldi berean, Gurasosek herritarren epaimaiak deituriko ekimen berritzailea aurkeztu du. Herritarren epaimaiak 30 herritarreko bi taldez osatuko da, zozketaz hautatuak eta profil desberdinak dituztenak, gizartearen isla eta aniztasuna bermatzeko, bata Donostialdean eta bestea Deba Garaia ingurukoak. Urrian egingo diren bi tailerretan hartuko dute parte eta iritzi edo ikuspegi desberdinetako adituak entzuna ahal izango dituzte, foru aldundiak izendatzen dituztenak barne. Horretarako eskaera ofiziala egin zaio aldundiari. Hitzartuko ekimenek zure laguntza behar dute. Hitzartukide bonoa lortu edo ekarpena egin. Erronka bat proposatzen dizuegu. Guztion artean, Zero kanalaren albistegiaren 50.000 harpidedun eta ikuskapen lortzea.